Amaia Lizalde eta Marijo Laziregi gara. Eta Karmele Jaioren literatura, emozio gorpuztua liburua aurkeztu nahiko genuke. Oso labur esateko, izenburutik ikusten duzuenez, Karmele Jaio idazlearen obrari buruzko azterketa bilduma bat jasotzen duen liburua da. 8 artikulu kritiko daude eta jatorria uda ikastaro batean esandakoak dira. Liburua sortzearen ekimena aurrera atera genuen, hizlari ezberdinek, beraien azterketak edo paperera ekarri zituzten, eta gero Laboa katedrarekin argitaratu zen, bilduma jakin honekin. Eta lan honetan jorratzen diren, esango genuke, hildo teorikoak, Karmele Jaioren obrarekin oso lotuak dira, ala beharrez, aztertzaileek begirada ezberdinetatik heldu diote Karmeleren lanari, eta gailentzen direnak izango lirateke batez ere, genero ikasketak, memoria ikasketak eta generoen ikasketen hildotik ere, afektuen teoria, begirada oso politikoak daude, maskulinidade berriei erreparatzen zaie, eta egunerokotasuneko txikikeriak edo iruditzen zaizkigun hoietan, jartzen da fokoa askotan, eta kritikariek haien begirada hortan ezarri dute. Liburuak, azterketa kritikoek duten garrantziaz gain, nabarmentzekoa da egilearen autopoetika. Liburua horrekin hasten da, sarrera hitz batzuk egiten ditugu, Amaiak eta biok, baina autopoetika nola, ze egiletatik, ze literaturaren ikuspuntutatik elikatu den Karmele Jaio alegia, bera kontatzen du, eta ematen ditu hainbat erreferentzi eta gainera oso eskuzabal. Deigarria da, ez talako oso ohikoa gure artean, emozioek bere obran duten pisua, eta emozioek azterlanetan hartu duten garrantzia. 8 artikulu daude, eta kritikarien jatorria oso desberdina da, nazioartekoak ere baditugu bertan, baina etengabe azpimarratzen dira bereziki, bere obran emozio desberdinek gorputz horietan duten nolabaiteko eragina. Gaur egun genero ikasketetan oso ohikoak diren kontzeptu ez baliatzen dira ikerlari gehienak. Beraz, labur bilduz, Karmele Jaioren obra gogoko baduzue, Karmele Jaioren, obrazaleak, irakurle sutsuak baldin mazeate, hauxe duzue liburua zertarako, emozio horretan sakontzen jarraitzeko.